saltu gintza eguneroko lan bat dala, ez? Lan kolektibo bat da, alde batetik, eta norbanakoa be bai. Estatu gintzaz beste hitz egingo nuke burujabetzaz, eta geu norbera burujabe izateko, ba, hizkuntza beharrezkoa da. Danon artean analisi batin, noragoa zen eztabaidatu, eta eztabaidatzeaz gain bide horretarantzaia lanean hasi. Jendea erakartzen, beste alde batetik, erasoak salatzen, insumizio jarrerak hartzen baita ere, baina bereziki eraikitzen, ez? Bueno, nik uste dut, batzutan ezkorrak izateko joera deko gule, eta askotan horrelako itzalietan eta ezkortasun puntu bat adierazten dugu, baina gehiago be bai igual kontzientziak astintzeko, ez? Ez dut sinesten estatu bat lortzeak ere emango ligukenik gure ideala. Estatu bat bageneuke ere herri bezala lan egin beharko genuke, ez? Eta herri izate horrek bai kezkatzen hau. Lurralde batean bizi gara, baina lurralde honetan herri asko daude. Orain diskurso bat garatzen ari da, nahiko diskurso arriskutsua, euskaldunak lehenengo mailako biztanlea garela herri honetan. Euskaldunok privilegio batzu dauzkagula herri honetan. Eta diskurso hori edabidetan egunero entzuten ari naiz. Eta argi eta garbi izan behar da, eta sendo erantzun behar zaio horrelako diskursoi, hori ez dela egia. Euskaldunok gure herrian eskubide gutxi dauzkagu. Eta eskubide horiek lortzeko burruka asko egin behar izan dira. Eta euskarak aurrera egin badu ez daukat inongo dudarik herrigintzatik egin duela. Euskalduntzea herrigintzatik egin da. Lehenengo euskal eskolak herrigintzatik lortu dira. Egunero ingurukoak erakartzen, egunero proiektu erakargarriak osatzen, ba bidean goaz eta batzutan ezkor, beste batzutan baikor, baina aurrera goaz eta ez da gutxi. Momentu honetan gazteriaren 70%a prekarietate gordinan bizi da, gehiengoa pobrea da, ez? Badaukagula analisi eraiki bat nola gauden hori, baina ez geneukan hain argi, ze puntutaraino garen kontziente daukagun egoeraz eta modu berdinean horri erantzuteko edo zein den egin behar dugun lana. Ze puntutaraino gauza batzuk edo dauden eredu alternatibo batzuk, ez? Baina ze puntutaraino horiek diren alternatiba edo alternatibak ba, jendarte osoaren zat. Ez? Nik estatua ikusten dut herramienta bat bezala, ez? Eta herramienta horrek balio ahalko du edo ez digu balioko gure askapen sozial eta ekonomikorako, ez? Nik uste dut garrantzitsua direla bi aspektu. Alde batetik kontzientzia, uste dut sakondu behar dela langile izatearen kontzientzia, ez? Jakinda orain langile izate hori dagoela guztiz banatuta, ez? Batzuk fijoa dira, beste batzuk eventualak, beste batzuk soldatarekin egiten dute lan, beste batzuk egiten dute lan, baina ez dago errekonozitua, ez? Hor, langile izatearen kontzeptua bakoitzarentzat aldatu ingo da bere egoeraren arabera, ez? Ma, berdin jarraitzen dugu esplotatuak izaten eta berdin jarraitzen dugu langileak izaten, ez? Eta hori berreskuratu behar da, ez? Horrek ematen digulako perspektiba gure zapalkuntzarena maila kolektibo batean, ez? Eta bigarrena izango da kontzientzia hori antolatu egin behar da, ez? Buelta emateko egoerari, ez? Zapalkuntza horri buelta emateko daukagun baliabide bakarra da gure antolakuntza, ez? Gure antolakuntzak ekarri dezakelako daukagun indar hori proiektu ezberdinetan bultzatzeko edo ba, eraikiko den estatu hori edo askapenerako prozesu horretan pausu bat gehiago emateko. Uste du lehenengoko pausua izan behar duela espazioak eraikitzea, ez? Eta zer esan nahi du espazioak antolatzea? Pues, auzoan edo herri batean problematika berdina bizi dugun gazteok elkartzen bagara, hausnartzen badugu gure egoera zein den eta horren aurrean pues, alternatiba batzuk eskaintzen baditugu edo alternatiba batzuk eskuratzeko antolatzen bagara, ez? Ba, gertuago egongo gara hori eskuratzetik gaur baino, ez? Eskuetan dagoela
etorkizuna eta oraina, ez? Eta orduan, pues, gaurtik hasi behar garela estatuari eraikitzen.